Kaixo lagunok eta ongi etorri txorienera. Patrizia Vitali eta Zigor Iturrieta. Gaurkoan, bueno... Adikzioa, gaurko programak adikzioa sortuko du, Patre. Bai, zuk uste? Nik bai. Hombre, zure errezetaren izena ikusita, eta ni prestatu behar dudana ikusita, antzeko zerbait geratuko da. Ba, bai. Nik uste bai ez. A ber, zuri ezein da? Pizza nori zai gustatzen. Egongo da, arraron bat, hola, baina normalien da pizza nik uste dut, da nik uste dut, ba, ez? Arrautza. Arrautza zein egiz eski gustatzen, Patre. Bueno, hori igual egongo da. Bai? Arrautza zai honi gustatzen? Bai, bai. Egongo da, arrarora, pertsona bueno, arraroren bat, edo, bueno, bere gusto pertsonalak edo dauzkanak. Bueno, bago aurre erakutsiko dugu, arrautza errezeta berezi bat, eta ikusiko zuen nola adizia sortuko dion. Baina, bueno, hasiko gara, horrelako pizza bola pastel bat eginik. Hau, egia esan, bueno, ikusi nuen alaba bialdu zidan, eta itxak esan, aita, hau, ikusi dut Instagramen, eta egin bardozu. Eta guraso zertako daude bizitzen horrek da. Horrek bideo azkarrak eta... Bai, bai, eta ikusen hau superreza egiten dala, eta ez da bizitzen, baita hori imardezu. Dane, bai, lastana. Bueno, ba, araitz, errezetau zuretzako. Bueno, nola ingo duen errezetau? Bueno, berez oso ikusgarria, ze, da, berez ingo duen olako bolatxo batzuk, ingo ditu pizza bete bolatxo batzuk, gero olako labeko ero pastel oinarri batean jarriko ditu, eta labean erreko ditu. Oso, ikusita oso erreza ematen du. Baina badauka bere gauzia, bai? Bai, badauka bere gauzia. Irina jarriko dugu, oliba olioa, eta ero aktibatutako legamia gehituko dugu eta landuko dugu, hori uniformea lortu arte. Estali eta bere volumena biderkatzen duenean landuko dugu eta luze-luze zabalduko dugu. Lauki txikitan moztuko dugu eta lauki txiki bakotza beteko dugu. Urdai azpiko gauziarekin, tomate kontzentratuarekin eta mozzarella gazta eta albaka osto batekin. Itxingo ditu eta bolatxo batzuk ingo ditu. Labeko retillo batean jarri, margotu arrautzarekin, sesamo pixka bat, eta labean ordu erdiz 200-220 gradutara. Eta hori izango zen errezeta bakarrik. Ba ezpa betegarri moduan, ekarri dut hemen bigarren errezeta bat. Iztakit ateako da, nolako sandwich, gazta sandwich berezi batzuk ingo jut, italian egiten direnak. Eta hori hor dago, ba ezpa, hori ez dut azalduko nola egiten. Osa, no? Ze hemen, ja, nik uste dut lan daukadala, baina bueno, hor usten du. Orduan, esan dagoa, urrepela, hemen koiarakada bat azukrea, eta legami freskoari, hau da, legami freskoa, okin gintzakoa, ze gustatzen zaio? Azukrea. Azukrearekin, bueno... Zoratzen da, azukrea. Zoratzen da, bai, bai, gatza esai horren beste gustatzen, gatza gero botako du, baina azukrea gustatzen zaio. Gatzak egiten da, baina azukreakin... Gatza... Bai, bueno, gizakion irudimenak ez dauka inungo mugarik, ez? Ze batzui, hori, pizza holan luzenga do, pizza borobila dena gatzan jako motz, eta orduan nahi dago pizza kroketak be bai, egin? Ez, honek, gaur inbidegun errezetia, dio lako, ba, pizza zapore dun bolatxuak, ez bai, ezkin nire, ba. Izango da, no, kaltzonean antzeko zerbait, bai, kaltzonean... Opiltxo eskine... batzuk, edo, bai, opiltxo borobilak eta bai ingo itxugula dena, bolatxoak holan ingo itxugu, asmoa dago eta lau bat eratera, eta hau bete dana, eta ero dena hor hola ningo da, eta berez izango zama hori hartu gero banaka eta mokaduan jatekoa, baina zuketa esaten duena, jentea, aspertu, ez dakit ni, garai batean esaten zen, ba, bueno, pandemiarekin, denbora, oh, jenteak ez dakit zerregin, imaginazio pilo bat dauka, baina, bueno, ikusten dugu, jentea horrendik imaginazionak, bai, bai, ba, dauka, dauka. Egin dituzte lagoko gauza, ez? Pizzanak, beti harritxo ozta, ze, zuk, pentsatzen bauzu, geometrikoki bai? Da kutsa izaten da karratua. Bai. Pizza izaten da borobila, da gero jatu oso triangelutan. Horrek ez dauka zentzurik. Ez? Nik ikusi dut batzuk eta ba, mosteko pizza, itxen da belako olako espiral bat molukua. Bai. Da hola itxen oso sati bat luzenga bat olan zuretako. Eta gana jatzen oso. Erditxe kartu bai, hori. Aha. Jukuretzean pizza lauki luzea egiten da. Bai, labeko erretilua aprobetsatzeko. Labeko erretilua eskina guztietatik, baina erabiltzen dugu nik gaina hori, mosten dut paper zartia, hau labekua, tamaina berdinean da ero luzatzen dut, eta ez dut usten eskina bat ere. Eta tomatea ematen diotene denean, ze gero, lehen usten nuen hori betiko, solako tarta bat, ogia eta... Ba, gero, ez dakit, nik nuntik ikasi dute hori, ikusi egiten diote beste batzoi da, ez hau ez du jaten. Dana dauka tomatea, edo ina ez daukatea itzakiarik ez jateko. Listo. Pizza jasangarria. Bai. Bueno, hemen, irina. Hemen pizza iteko, hobeto irinak eta bakizuek gaur aipatu izan dugu behin baino horietan, irin ezberdina dago, eta hemen irin indartzu, hau da, ogia iteko erabiltzen den,
ogia hobeto ateratzen zaizu, ez? Hemen gozogintzakoa, ez? Ero, normala hain aldo zuek, gozogintzakoa. Indartxua. Bai, zeitzena. Horea, gluten gehiago dakalako, ez? Bai, eta nik uste dut, hemen interesgarria doa dela, eta, bueno, elastikoa goa, eta ateratzen zaigu. Orduan, irina, gatza, oliba, olioa, txak, txak, hemen nolan botatzen gungoa, eta, bueno, hemen ja burbuiak ikusten ditugu, hasi aktibatzen, orduan oin, gehituko diogu, gure ura, eta pixkanaka, pixkanaka, lantzen jungo gara. Oso ondo, zuk lehen esan duzu hori, bueno, COVID garaitik eta aziziela horako gauza modernuak eta itxen, baina errez eta esaten dago dela, horako, bueno, Marco Polok txinatik ekarri zaben prototipitza bat. Horako, prototipo bat horren ase, ba, azizan ekartzen horako bolatxotan hasieran eta pizza ez omen zala beti holan zapal-zapala, izaten izala txikixaua. Oh. Bai, eta baina beraz, hau ni alaba pasatu dian Instagrameko Marco Polon web horri... Imaginatzen dut holan zehazki etzala izango, baina bueno, ez dala gauza holan oso modernu ebe. Italian ez dakitzelan bekiratuko zuen hori eskatzen bozu tabernan baten, edo hori kozinatzen bozu, baina... Ego, tema da italiarren bator, bueno, bak, izu kuku. Bueno, gure Alessandro Ruta, ba, era italiaren euskalduna. Bai, eta nina txorien egusten du, eta niri behin baino gehiatan iazten dit, eta batez ere, eta bueno, italiako horrez eta sartzei jo, padre. Bai. Eta egiten ditugu nean olakoak, haiten dit beti komentari bat, hori, Genoa aldean ez dakit zeke itzen diote, ero Milanen aukentzen diote, ero Padoan ez dakit zeke, kontrolatzen du, Imposik egon goda. Zeba? Bueno, ez da futbol kontuak eta futbol asko gustatzen zaila, eta Roma jarraitzen duen ez errealari irazizion, horre ez dakit, suposatzen dut hortan italiarra dela, oso italiarra dela. Ez ditut ikusten nolako notiziak. Nik ez da, baina, bueno, nire alaba, hau bialde alaba errealekoa da, eta... Bo, bat ez da futbolaria da, futbol zalea da. Ni futbol zalea izatea oso ondo ibiltzen zer. Ja, talde batekoa bakarrik izatea, bueno, bebai. Baina besteak errespetatzen, inguruko beste talde guztiak. Eta euskaldunak badie, ba, aretak eixau, ez? Hori da. Ba, behitu, badagoelako kate bat, ez? Banaketa kate bat ditzen dela Globo. Eta horrek izan, ikerketa bat. Eta ontxe, ba, pizzan kontsumoa zabaldu da, mundu osoan ziar. Eta lurralde bat, badau, pizza geixen eskatzen da benak. Bai? Eta Bizkaia. Bai, zera. Benetan. Serio? Benetan, Bizkaia da geixen eskatzen dana. Pizza holan etxera erueteko eta. Orduan, babitxu, han badauz, egisa esan pizza oso honak, San Francisco kalian badau bat ospetsua de maio. Itzein dugu beratzen. Hori da, bai, Matias Anaiak eta eramaten da bienak. Eta, bueno, ba, zuk esango zinun hori. Pizza egisen, Bizkaia holan orokorria, nada, Bizkaia. Beraz, abaino, Durango, ez palkarri Bilbao. Egia da, gu Durangotik kotxian, ez da, 2-3 kilometro eta bizika ero, eta badakit, ikusten ditut, inoiz, ba, olako pizza kateetako motorrak eta ikusi izan ditutan. Benik, ditut, pizza da, ez da, patata tortilla modu, patata tortilla erosten duenak, hau indakoa ero, pizza batek ez dauka, esan ezagun, gauzan dirik, ez? Bueno, nik ustot horiak, bueno, bai, hori alantzia, baina... Lana ez, baina alperra emoten daue batzutan orduan, baina gaur egun bebai saltzeitzuzte olako horiak. Hori egindakoa, hori da, hor beba dute, ez, kalidadeak eta kalidadeak, eta eroganean botatzen diosuna, bueno, bale, hori ez... Tomatia gazta da botatzatzasuna gainetik, eta, bueno, azkenean... Zu, ze, Toma, ze, beti ez da itorretaz itzein dugu, ze pizza saldea zarazu? Osa, zintza lan... Beitxu, zuk esan dozu ez, ba, pizzak eta tortia patata moruen di, ez da gizet, ni pizza berdin jatzein, pizza beti pizza da. Naiz eta pizzarik txarrena izan. Baina, gainekua berdin zaizu zer. Ez da gukazu, gure, ni, ez da, barazki duna, ero... Ni beti eskatzen dut lau gazta. Baina, Bilbon badau bat, 8 gaztakua. Eta hori eskatzen dut. Osa, ara noian bakoitzean, 8 gaztakua eskatzen dut. Ostra, baina ez da nabaritzen. Lau gaztakuan beti izan dut, ez? Gazta zapore fuertia dauka, egia da. Bai. Baina... Eta gero, italian izan da zenean eta italian di askoz be... Bueno, ba, simplia guak, eta aukitzen dabe bakarrik osagai bat, ba, igual, ba, da, gorgonzola pizza. Edo da, ba, hori, ba, urdai espiko pizza, edo... Eta fina guak, emengo baino fina guak, eta... Bai, desberdinak, ba, erromara basoiast, edo, ba, pizza izaten bada Napoli ingurukua. Orduan, Napoli ingurukuak, ba, daukie, 36 orduko hartzidura,
Iepala. Estala, badala gauza da, ola, potentia. Eta gero itxen da, laureun da berrogeita mar gradutara, eta bakarrik saltzen da belaban, bi minutuz. Bai, oso fina, hori da, oso fina. Oso fina da, baina gero dauzka olako inguruak eta altzatuta da, oso pizza ikusgarria. Baina gero badu beste bat, erromatarra, da olan karratutxua, eta hori, sartu inbiozule lengo horia, eta gero, ja horia apur bat kozinatu horia eta gero jarri bete garria, bai, ogainekoa. Hortan jartzen duzu. Eta da gizeu, ba, ogixan antzerakoa holan, oso nabe bai. Beraz, bueno, ba, italian be, bai, apitza desberdinak dauzkau, ez? Baina, berez, pizzak, bueno, neotezan ekonomikoki be, merkea da, eta ia da, pizzeriak etorren beste da duz, etekin ataratzen zaio, bai, pizzari. Ia da, zuk uste dituzu presioak eta pizzanak, eta zuk, ba, kalkulu egiten duzu, zenbat kostatzen zaizu pizza hori, eta hile esan, etekin haundia dauka, ez duzu behar sukaldari bat, pizza egiteko. Ez. Edo ono montatu aldo pizzeri bat. Eta alde hortatik, ba, bueno, horretik ikusten dira, ez? Ni guztot horregatxik ikusten dira inbeste, da gero, zuk ez dut zuna azkenean, etxian, zuk jartu dut zazu tomatia, lau koiarak da, gazta, bai, jartu dut zazu, bueno, eskusa bal, irugiarra, ba, emon, lau bost, xerra, ontxe. Ja, ba, poten basa leholako leku batera, ba, gazta be, igual, etxien jartu duzuna, baina erdixa jarriko daure da hori, ba, neurtuta doia, ez, orduan, bueno, ba, hobe etxien kozina, hobe txorien ikusi, zuen, pizza bolatxuak egin, etxe. Ah, eta merkea bat ikusi zuen. Segia da bitu guk hemen, orea, kilo erdi da biliko irina. Gero hau, handituko da, hemen dik, pizza, bi ederrak aterako dira. Dik sortzi txiki. Ah, txikiak ez, txikiak, hogeita lau, ale, atara behar ditu. Hogeita lau, nik sortzi ertainolan, sortzi borobil. Hogeita lau atarako ditut, ordua, bueno, ja nagoeneko, hau pixkar, landu dut, ikuste zuen ja uniforme geratu zaigula, bai. Eta oin, ingo duguna da, oliba olio txorrota bat hemen, margotuko du, eta esan dakoa, ba, sukaldearen temperaturan arabera, nun, ero, urtaroaren arabera, ero, ba, udan agian ordu erdian altzatu zaigu, eta bestela, bueno, Patrik esan da, hori egiten dutena eta lau ordu, oskailuan, oberena, hartzidura hau izatea, oskailuan, poliki-poliki, bere denporak eta emanaz, eta orduan oskailuan askoz polikiago juten da, eta egun batetik bestera ustea badaukagu, eta azkenean polikiago, baina bere volumena handituko zukeen. Honi, garrantzitsua oin, trapua jarri, eta gero, hau jasoko dugu, eskuak garbitu, urdai espikoa eta mosten da jungoa, eta gero ja izango da lusatu, eta ikusiko zuen nola egiten dugun bete garria. Elur zuria, txorienen, gure pizza gainean. Uda berri saldu data. Ba, baina Euskal Herrian, Euskal Herrian maiatzean behin izan dobe lurra. Noizbait? Ba, noizbait, nik segama izkorre behitxo maiatzean izaten da, eta behin baino otan elurrakin nindu. Abai? Baina elur... 2010an oso irudi politxe daudean elurrakin. Baitu. Momentuz? Oeta amasei ordu ez, guk hemen ordu pare bat izan dugu, eta gure orea. Oin inbar duguna, lusatu. Artu eta luze, eta esan dakoa, Patrik, lehen, erosten bauzu horrelako prestatutako pizza hore bat, horrekin, holako lauki luzea hartu, ze gaur inbar ditu, hemen inbar ditu guna dira, holan, borobilak. Jarri batzute, por si acaso. Eta zuk ze hartzen duzu lan tabernatan eta ze pizza aukeratzen duzu? Ni juten bana, eskatzen dut unben dako, baina jurni, berezin bat. Ze gaur egon egia da, ez bereziak. Ekusten dudana, arraroena botatzen dietena, ez da egit. Kipula erregozia, ez da egit. Berdin zait, ate konfitak, ez da egit. Hoi hartzen dut. Hau, sortzik hasta dauken leku horretan, dauke bat, dala, gin tonik murrizketa, laranja, da, hilabetero, daukiolako pizza zerrena, kristona ze hilabetero, Ixa hilabetero, bat barri xakatzen dago. Orduan bat, oza, izenak, die ba, hori justo horrena da, Hendrix da horren izena. Baina, bastak ituzte dut, oin da, bi urtetik aurrera, izenak izaten die, hori, martxoak 22. Da, 2008 bateko apirila, 2008ko martxoa da, holan juetan da. Orduan, hilabetero, ba, gehitzen da, ba, pizza barri bat. Baitu. Ba, nik, egia esan, enen, igual pizza bolatxoak eta gehitzen da behontxe. Gure etxien egiten dugu urdai espiko gozia, tomatea eta gazta. Hori izaten da, gure etxien inoiz olibak, barren txampiñoi batzuk ero sartu izan dizkiet, baina gure etxien gure txikiak eta oso klasikoa dira.
Eta nik, baina esate izut, juten banaiz toki batera ero, ba, bai eskatzen dut zerbait berezi, ez? Ez dut eskatzen hori Hawaii darra dana, hori daukana dana. Pizzakia, ananakin. Ez, hori ez dut eskatzen. Baina bai, zerbait ezberdina, ez? Que hori... Ogitarteko ekin ere, eh? Ilegala da, ez dakizu? Zer da ilegala? Ananan pizza. Ah, bai, debekatuta. Debekatuta. Kartzela jumarko zaten da hori eskatzen. Gusto txarragatik. Baina hori egiten duenak, ero jaten duenak. Bixak. Eskaintzen dauenak eta danak. Bueno, ba, legami motak. Hau, julen ez da nana salia, uste dut eskatu, inoiz esan duela. Ah, bai. Ah, ez hori ostiraletan zan, bai, bai. Bai, esan, legami motak. Bueno, legami motak, ba, haus, iru desberdin, ez? Ba, legami freskua, lehen zigorrak erabili dauena, karratutxuan eta etortzen dana, hori da, bazkenean, ba, oreak eitzeko, ogisa, pizza, eta, bueno, gozo batzuk bebai. Eta hori itxen dana da, uretan disolbatu, urre epeletan. Gero daukau beste bat, dala legami lehorra. Dala, bueno, okintza. Okindegikoa berdina, baina lehorrean, freskoan berdina. Eta neurrixa izan bidala, ba, adibidez beste horretan, igual, 25 gramo erabiltze dituzu, eta legami lehorrien 7 erabili dituzu. Orduan, neurrixa beti izaten da, laurdena, edo laurdenan apurtxo bat gehiago. Bai, bai. Eta gero gongzan, beti gozogintzakoa, izan. Bai, gozogintzakoa horrek, bueno, horrek hartzidura baino gehiago bitxen da, o gasifikatzaile bai. Bezala, ez? Eta hori da postretarako eta erabiltzen da, bizkotxuen dako eta orduan. Orduan, normalian, zuk legamia erabiltzen dozunean, utzi biozu, ba, ba, ore bat bikoitzen, ez? Bere tamainoan. Orduan, utzi biozu, ba, bi ordu, iru ordu, ordu erdi, lehen esan duguna, bi edauenak. Baina, askotan, bizkotxuei, magalenei, da olako gauzei, potatzotzagu, olako... Ba, legami kimikoa esaten dana, ez? Ai? Postriena, eta horrek ez da ubiar inungo denborarik. Gero, ba, bikoizteko, edo ez ez, horrek labian itxen dau, gasifikazio prozesu honekin. Bai, ez dago ez ikusirik honekin. Zenean, ez, tabatzik eta... gainera, ez jako legamia da itxubier, esaten dabe batzik. Bai, bai, ez da berez legamia, eta horrek, bueno, bikarbonatoak, eta erabilizan dira, beti, eta hori. Ugeta lau behar dugu, ze, orduen ingo dugu, sei, bider lau. Bolatxo txiki. Bai, bat, bueno, erdia. Lehen, esan duzien hogeita lau, pentsatzen den hogeita lau pizza atara bezinora emendik. Es. Sortzi. Es. Bat. Bai, hogeita lau bolatxokin, nik uste dut, hau beteko dudala. Bai. Orduan, hartu horrela. Nik uste duzue, ze mata ize zeukan, Eta nola, kostatzen zan, eta hau egia zan, gero, puztuko dala, Benetan puztuko dela, eta ingo duena ordan, otalau, erditik hau. Lehenko erdia, hau, bitu, ostalitza eskolan berak usten ziguten, lehenko banatzeko garaian, bueno, ba hori, ba, kontutan izatea, ba, lehenko erditik, erdi bako izagero zematean, gaur egon badaude, moldeak eta mosteko lako, lako... No, bai, hainbeste, hainbeste aleitzen dituzunean. Ez, borobilean da mosteko, atatzeko, amabi justo, markatzen duzu, lako katxarro bat markauta da ona. Baina, bueno, guk erakutsi ziute moduan zan artesaua. Orduan, noin izango zan, gutxi hora era, Ingo izkizuet pare bat, ikusteko nola dan. Bidea iletxeko lanak ez da niri, Nekin bueno, bai, lagundu, nirekin, bai, jarri bat zan nirekin, Hemen ingo dugu, behitu, hau da tomate konzentratua. Ez? Tomate konzentratu hartu. Oso adi da bilen tomatea. Hori da. Herrian, puntu bat horrela jarriko diogu. Puntu bat... Zuk, beste legamirik eta esagutzen dozu? Puntu bat, nik ez... Edo horrek irurak, ez? Horrek esagutzen ditu. Bai, gero bikarbonato ere heltzen da legami moduan, baina ez. Gero, bueno, urdai espiko egosi pixka bat. Horrela? Batzuk jartzen dutzi, hau, ba, glutenik ezin dabenak jan eta ez dakit legami moruan erabiltzen dabe fisilium molan izeneko... Ah, bai, baina hori da, bai, hori erabiltzen da... Ez da legami bat, ez? Baina altxatzeko erabiltzen da. Hori erabiltzen da, bai, aizea eta sartzeko horrekin, ba, harto beltze ogi egiten baduzu, horrekin erabiltzen da. Orduan, oin, hartu, itxin behar die honek, atal guztiak, ondo, gero pixkat hemen komeni irinakin zikintzea eskua, bestela, eta horrela, behin bilduta dauzkagunean, jungo gara, gure moldean, jak, jartzen, bat, bi, bi, holan, buelta osoa, gero beste buelta bat, eta gero beste buelta bat. Oso, no? Margotuko dugu gero arrautzarekin, eta arrautzarekin margotu dugu, sesamo pixka bat, eta labera. Bitu, albaka neukan, egia, albaka ustu bat jarriko dugu. Ondo izuten? Ondo pentsa. Venga, ba, utzi guzu hauek egiten, eta untxe bat.
Zigor, horrekin bebai, zati horrekin etzen txarto geratuko, eh? Hemen talanak eroko, padre, aguanta pixka. Hori da geroko. Ezin jota aguanta. Bai, bai ez. Gozen az? Hemen, eh? Atzo hitz egiten genuen kooperatibataz dezai zer. Bueno, ausolanean. Ausolan azuko zeinatu nik jan. Ez. Bio, hemen ibili gara, biok, eh? Ba, bolatxoak egiten. Eta esan dakoa, daukate barruan tomatea, gazta, mozzarella. Eta urdai azpiko egozia, baina sartu nahi duzuen edozer sartu daiteke, eh? Zuek nahi duzuen. Hemen, hau bala berezia, pizza batean normalean margotu ez da margotzen. Bai, eta kaltzonean? Bai, kaltzonean ez da gorrizka izaten da. Ez da margotzen. Ez. No, esaten dizio zetzu. Arri ezin kasuarik. Bai. Horretxean, bai. Bueno, ba, hau labera. Sesamoak bai jarri dutzazu gainetik, eh? Sesamo pixka bat, hori da. 200 gradutara, 200, bai, 200era, 10, ez, 10 ez, 20 minutu berko ditu, zau betea dago, 20 minutu. Eta bien bitartean, egingo dugu, hau, olako, bueno, sandwich berezi batzuk, gaztarekin beteta, eta horreko hemen dugu, hemen tal gazta, botako dugu baita, tabasko pixka bat. Ah, ez da benda. Hala, pikante, bixi puntu bat. Bai, bai, bai. Gero, ziapeako jarakada bat, botako dugu baita. Eta arrautza baten gorringoa. Hau, pirrinduko dugu, eta erringo dugu olako, ba, ogi, moldezko ogia, atero, honekin igurtzi. Gero, urdai azpiko egozia pixka sobratu zaigu. Gainan jarriko diogu, sandwich bat ingo du, eta ero sartaian ingo dugu. Bitu, ba, ondo. Proma betetzeko! Eta sabera betetzeko! Eta tripak betetzeko bat ez. Ah, eta esne gaina bota behar dugu, behar dugu zerbait, krematxua, orduan. Oso ondo. Arretza horrengoa? Bueno, a, pizza, pizza iburuz, ahi garen egun hortan, egun honetan. Bai. Ba, ingo guberba, festa iburuz, ez? Zene guztot, festa osteko pizza gizeten die da, oran, jendiei geixen guztetan gakonak. Ez dakit, zu igual... Ero festan zehar, ero... Festan zehar, ez dakit. Nik oso ikua da ez, festa bukatzen dozu nien, edo tabernak itxi dago esen nien, eta gero zoi esen nien, ba, diskotekara, edo, etxera, ba, horako leku batetik pasatzera, bauz jendia, bauz pertsona batzuk, naixadoenak, kebab dendak, beste batzuk pizzak, beste batzuk txerriburgerra, beste batzuk... Gu beti zen hori da, saltxitxautoko, saltxitxautoko klasiko, han egoten diola, azken dian, ba, sanguitxa, solo mobokatu joa... Nik usteot, kebab bat, Moskor egon barik, ez dutera sekula, nire bizitza santan, jan. Ez? Hora, erandera egon barik, inoiz. Gu bai, gu, lasterketa bukatu eta gero, bai? Eta hori bai, onartu beharra daukat. Nun baina. Ba, sartu ginen agian La Palmako kebab txarrenean. Ah, bai. Baina, terrible. Baina, ez da izo. Pentsatu nabe esan bizu estarzua Turkian edo. Ez. Baina, komuna, oza, txartu ikan bazio zerbai, komuna okupauta zeon kajapila batan, ezintzat txartu, komunera. Eta, oza, nahi eta nahi ez hori barruan eraman martzen dut. Beraz, kebab salia zara. Ni pizza salia. Zaten, ez ez gustatzen daizki, ba, durumak, eta egia da, gero, agian, ordu batu pasatzen ikusula hori, hemen... Bai, errepikatu itxatzen. Bueltaka zurekin dara meizkizula, baina, ostra, han, horra, gomendan zen izudet eskutea, eh? Ja. Bani, eske, pizza egoten basan, nik hartuko nauen, Julen igaldetu jotzat, zeberak esaten dau, Donostiko alde sarrian, badauela leku bat, bai? Ematotzola, euro baten gatik olako sati haundi bat, eta bakarrik itxena bela lan, gabez. Orduan, esan bitzat leku... Bitali, euro bate gatik... Horizatot, nik? Getxon ez da horako gauzaik? Euro bate gatik, ni ba espada... Horrek izango dira lehen guzuak honek La Palmako, baina versión hori. Euro bateatik zen nahi osu. Baina esan dut zuten, pizzarik txarrena, be? Pizza da. Bai, a ver, nik uste dut hor, askotan hor edozin momentutan, behin baino behiatan, txera iristen ganean, ordu txikitan oskailua iriki, eta jendea jandu otzian, ba, hoxe, tripakiak, bilistak... Bilistak? Otzian? Pesatik etorri ustien? Bilistak, bie, zoragarriak, eta benetan... Hombre, zoragarriak bai, bero txoixuakin, astelen on baten, astearte baten, zapatu gaba baten. Zuberoa jatexean, Patri, guarnizio ezagunenetako bat, aragintako, zan dilista entzala da. Eta zan dilistak, sobratu zu, lantzaldia jaten zituen dilistak. Zigor, goi maiako jatexe baten, lagungarri bezala da, baina ez, nik gau gaztetan, juergan. Ondoren. Juerga ondoren. Ondoren, oera jo maino lehena hau, hau lasaitzeko pixka, txak. Horea. Sartu eta hurrengo benia jekitzen zara berri.
Ja. Nik noixian behin, behitxu indotela jakinda, etxera aldu binintzela gozetuta, egin eta egin makarroi batzuko lan txoixuak. Utzi prest, makarroi batzuk txoixuakin, ja, zagardutegira eta joaten azenian, ba, usten dut prest, etxienda badakit, eldu binazela eta esan biot, joe. Bai, eh? Oindala sei orduko Patrizia, zen bat maite duten. Hori bai, patata tortilla bezalako horik ezta. Bai. So, patata, oskaiu iriki. Eta patata tortilla horra aurkitzen bauzu taper batean, hori da, ama Virginiatako balitza ziren moguman, oza. Hor, arantxa zu, hor aurkitu zuena, patata tortilla eta aurkitu bat zuen, oraindik eta han egon gozan, aleluiak. Hori da, egon ginen errezaiken. Ikusgarria. Tortilla. Baina, bueno, zoritxarrez, ama Virginiatako. Ez da gertzen hor. Bueno, hemen, txak, geruzatxo bat, horrela, baina beldur gabe, eh? Eskuzabal. Eskuzabal. Jarriko diogu, hemen, Gaztaia, txak, eta gero, sartaia, oin, martxan jarriko du, eta olioarekin ingo du. Enoa gurinik eta ez, nik errezeta gukuzio nuen lekuan, olioarekin frigitzen zuten, eta eman beldurrarik, jarri amalaura erola. Hala, ama ustera. Bai, eta gero, bat ingo du, hemen, Gaztarekin bakarrik, eta bigarrena izango da, mistoa. Hau da, betiko sandwich mistua. Bikinia. Bikinia, da, bikinia da itzen, egia da. Bai ez? Bai, ez da, bikinia da. Bai, bai, bikinia da. Bai ez, bai ez, bai, kopit. Bai, bai, bueno, Bartzelonan eta Katalunian eta bikinia da itzen jake. Eta hori da, eta, ze, baina, plantxati pasauta, ez? Plantxati pasauta, urdan espiko da gaztana. Baina, beti ondo beratu da. Nire gixen guztetan gara arrautza bat daukana. Olan, txapeltxua eta arrautza bat. Zerbait esaten nahi izan, ze, arrautza bat, eskatu arrautzek alde hortan. Ez, lasai, lasai. Baina, hortan, batzutan eta, joeten garen nean, du kuadrien eta asko, ba, bokadioa jatera da holan, patata min batzuk, kroketa batzuk, eta igual, ba, xolomu gazta bokadio da holan, leku xumietara. Bai. Eta, ni, olakotan, beti, sandwich mistua arrautza gen. Tia gustatzen gen. Bai, egia da. Baina behar du, nik hori urtebete, hemen aipatu izan duen inoiz, urtebete festetan, da jartzen dituzu horrelako mistuak, ez? Gordinik, eta jendeak, kasuan dirik ez diatzen, anumen bate jaten du, eta gutxi gehiago. Baina horiek plantxatik gaur ingo ditu pasatzen dituzu, arraparri pasar! Bai, bai. Ez da behu zen, baina bat bez. Eta aldea da, eta ez da kostatzen ezer. Ez da zu esan, ze jaten duzunan festetan etortzen zarenia. Nik arropatzen duen, ba, hamburguesa, zein, dana daukana, bota, patata. Etxian, igual etxera sartu da. Irikita da, baina. Edo, ze, aurkitzen duena, Patri, nik... Ez dauko zuelan guztoko bereziki daukatzen gauza bat. Zuek, bidali itxorien eabildua, eitb.eusera da esan zein dan zuen, oren... Zuen sekretua. Zuen sekretua. Baten batek aukiko da horako txarrikein bat. Ba, urrengo eguneko sekretua bak eusein hartzen duzuen gehienok, buruko minak entzeko, baina ez. Ura, laranja zukuak, azpatxoa. Ura, garrantzitsua, hidratatu egin behar da asko. Bueno, utzi guzu eguri, hauek frigitzen, labekoari tontoka, zitsura hona daukan honek. Bai, a ber. Nios, bauka. Utzi guzu hau ekiten, labeko aiten, eta hori bada zurearekin hasikoa. No benen, pentsatu inbardu. Ontxera bat ikon. Asamblea, ekipo, torreuna. Zuri gustatzen gatzu apurtzia holan esaten dutzuena regolak eta? Arauak, beti. Arauak, bai. Hortarako di, arauak, ez, apurtzeko. Jango bau. Bitxo, abixatu dut ez jateko. Ona, bitelik ez den ari zara, eh? Betu, bak, idoian jartu zuen, ez jan aurrekoa. Guri berdin jaku. Eta, pizza laban dagoen bitartian da, hau jaten dugun bitartian, nik azalduko zuet, gaur inbiotela, arrautzak, Korea erara. Handaukie izen bitxixa, maian gieran, eta arrautzak droga erara nahi dago esan. Ez dauka inungo drogatik, ikusazue osagaiak dira oso normalak, baina adikzioa sortzen dago.
Nik esaten nien alen, nik esaten nien. Orduan, esango zuzela, nimbioten zetita se baten txena. Lehenengo ingotena da, arrautzak egosi. 6-7 minutu olan, barrutik krematxu geratu daitezen. Gero, ingotena da, txikitu. Piper gorrixa, piper berdia, tipula. Eta berakatza, soja saltxekin, ura purtxo batekin, estixekin, eta sesamo hasiekin. Hori utzikot, 12 orduz marinatzen. Hori gero, zerbitzatukot, arroza purtxo batekin. Eta horren gozoa daude. Behin probatu ez gero, errepikatu iten dala. Bueno, va probatu beharko ditu, arriesgatuko gara. Bai. Arriesgatu beharko gara. Lehenengo arrautzak egosi. Normal. Gurru bai, zin... normal da hori, esan dut zutena. O sea, ura irekiten hasten danetik, 6-7 minutu. Normalien arrautzak egosten die 10 minutu. Bai. Oran, osa, barrua nahi dugu, gorringoa, ez dugu nahi era bat eginda. Hori da. Gero igual, zuritzeko izango dira, apurtxoa saiauak, finauak bai. Aukitzen daue, holan oskola eta finau izeten da. Baina, bueno, apurtxo bat apurtzen badie bai, berdin da. Eta ura beti hotzetik. Vale. Eta hau die honek honek beltzak ero lan ilunak ez die geratzen ero, ez daite? Ba, bueno. Guzitako tele, bueno, bere, inoiz internet, ez nik... zarean ero behiratzen ibili naizela. Danetatik ikusi, ose, batzuk itxen dauena da, bueno, oskola oso porosua da. Ba, horregatik zurgatu itxen du dena. Horrega, zurgatu itxen dau. Orduan, ba, bueno, ikusiko, batzuk itxen dauena da zuritxu. Eta soja saltxan sartu. Ba, horre bai eta horrek bai, hartzen dauela kolorea asko, baina nik kasu honetan indutena da, ba, oskola kinta dena jarri. Vale, eta gero, vale. Joan biosunien, ba... Bai. Ba, hori, zabaldu da, purtu. Zaukat, olako gaiu bat, niri, pila gustatzen jatena. Invento ona. Invento ona, ze hau nik etxian daukat eta eskeo segitxuen itxen da. Bai, bai, orduan, txikitzeko barrazke eta ondo dator da, baina ez du konsumitzen bater. Bate. Gimnasiora joan beharrean, behitu, hartu eta hain alduzu. Bueno, kirola asko ez tozu ingo, baina... Segun, zen bat imar duzun. Neurrian, bai. Nik jaten jarraitzen dute, Patri. Ma, eske, bost tirakin ja, honek txiki-txiki ina dauko. Ta gero, egisa esan, nik hau erabili bio ze gero hau ba soja saltzekin eta erabiliko. Baina adibidez, ba hori, ez erregostekota ura asko saltatzen dago. Orduan nik hau uretan sartu biotenez gero berdin jat ba ura asko aukitzea. Bai. Baina bestela be kontu saundixekin ibili bida. Bai. Orduan. Hemen padre esan da bena arrautzana, bueno, hemen aipatu izan du boilurrarekin. Boilur pusketa sobratzen bazaizue eta hori inoiz jango zenituen tokin baten arrautza boilur zaporearekin. Ze egiten da, bartzen dira arrautzak eta holako boilur zatitxiki batekin ontzi hermetiko batean jartzen dira. Eta azkenean, ba esan dakoa, arrautzaren oskola porrosoa danez, kanpoko saboreak hartu iten ditu. Onerako eta txarrerako, ez pentsa hori, gero, ba, ez guztoko dan zerbaitekin jartzen baitu, ba, arrautzak horren zaporea hartuko dute. Eta horretik esaten dena, oskailuan bebai aldala arrautzak bere kartoian ero izatea, ero hortarako ekartzen duten toki hortan, baina itxita egotea, ze arrautzak bestela oskailuan gauzak irekita bat euskagu, oskailuko zaporeak ero hartzen dituzte baita. Bueno, ontxe, behin ingo probia, zuk bakit oso azkar mozten duzula, baina ez dakit hain bezain azkar, oza, gai honen bezain niri azkar. Niri ez sartu lan apostu batean, bitali? Bestela ingo hemen. Bestela apostu egiten du. Bueno, ba, ikusten duzu, oza, bost segundotan, piper gorrixa, piper berdia, berakatza eta tipula, txikitu bitxugu, ondo txikituta. Eta hau azkenean, bitxu, holan, zainzuri batzukin bebai, baitxeko olako ospin bat. Ba, salpiko jau, gara, ibatean bai. Zaten zago, Horre, olako ospin olio azkar bat, gainetik botatzen. Hori da, niri holan asko guztetan gat. Piper, nire amakitxe itxu udan, piper betiak, holan egalduziakin, bai. Eta arrautze gozixakin. Bai. Eta bai, bebai jartzatza olako ospin olio bat, eta oso onak geratzen da. Beraz, hau, listo. Da ontsi sartuko. Soja saltza. Soja saltza. Bai. Ura, gero, gehitxuko txaue bai. Estixa. Gazi gozoa, oso asiatikoa. Sesamo hasi batzuk, holan koiarak adatxo bat. Bai. Eta... 12 ordu, hauki bide, honek arrauzakor. Orduan nila, bueno, honek utziko itxut hemen gaurra, bueno, afaltzeko edo izenbiko da. Bai. Baina ekarri itxutea batzuk etxetik. Orduan, lengunen galdetzen zinon. Beltzak geratuko die. Beltzak ez daki, ikusiko. Zurgatu indute, hor, ja, bueno, azteko ja oskola ikusten da pixkat, normala baino, iluntxeago bai. Bada hola, ez? Ikusten dozu, Eta, bueno, ba, hori azkenian, hotzak jaten die, arroz egosi apurtxo batekin. Botateko? Bai. Aha. Zantxe zuritxuko itxuko azena ataratzen die.
Eta bestela, bueno, hemen, gure Julentxo oso aplikatu dalako jarri izkigu, guke 7 minutuan egosi barba ditu, baina trukoak gaur badaude, arrautzak egosteko eta hori, ba, bueno, hobeto errezago zuritzeko eta, ba, bueno, gatz desente bota, ospina botatzen badio zertako izaten da, ba, egosten daudenen apurtzen baldin badira, ospinaren azidoak egiten duena da, bildu arazi eta gutxiago galdu arazi, ez, kanpora ateatzea. Eta esein nere lagun batek moruan zen, nere lagun batek ikusi zen olako truko bat, ba, azkarra hau egosteko, osea, azkarra hau zuritzeko, honek arrautzok, itzen zabena da, apur bat olan zabaldu, eta gero, poto baten sartu kristalko. Pon, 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 bai, eta pon, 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 hori, otzien igual, ze bero, osea, atara berri, baina jako nolako, irabiatu arrautze oskolakin, ma, txakurrak betzagoela jan. Orduan, guk hemen txorienen ini izan ditu olakoak, hartu da, pixkat hemen, ero hemen da, zup, putzen jolan, eta arrautza ateratzen da. Ah, bai? Bai, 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 ateratzen da. Danetik, egia esan, hobeto txartu hau. A ber, gero, Patrizu, interneteko mundu hortakoa zara. Bai. Eta egia da, bueno, horre ikusten dana dana, bikaina izaten da, doki guztietan dena ondo ateratzen da da. Baina, seguro hainbat eta hainbat saiakera daudela, eta atara dutela ondo dagoen bideoa, ez? Hori, gertatzen da, bizikletakin saltuak eta emoten agertzen diena tripleak eta iten, ba, bide hori ateratzeko hartu dituzte, 25 narruko, lehenengo. Eta, bueno, ba, futboleko bideoetan dabea, sartzen dutena hor eskuadratik eta sartzen, ba, holako jaurti dute 40 aldiz, eta behin sartu dute. Ba, honekin behar txera. Jendeak zeitzen dauen, itxen ditxu holako interneten eta bidixo motzek horrek, ba, eurak nahi daue, azkenean, ba, jende asko helarazi bidixo horrek, ez? Eta orduan, jartzen dabe trukuak, gero, bestienak ataratzen, eta jendeak komentatzeko, eta hor, konversazioa sortzeko, gezurretan, eta eurek badakixe ez dala holan. Baina nahita hori, jendea saltza itxeko. Saltza itxeko, eta ba, horrek emate dutzalako, ba, bisita geixa, eta bai, bai. Baina, bueno, baina aldea da, bai, jendea frogatu iten duela bintzat, etxean, ez, saiatu iten dala, eta ez, errezetak zuri-zuriak komentatzen dizkizuk, bai, ez, bai, bai. Etxean gero jendeak iten ditu errezetak, ez? Bai, bai, eta bidaltze usta. Da, nik hori eskatuko noen txorien, zeitxe usta, olako ilusino bat. Mm. Jasotu dugunean olako e-mail bat, basuek bidaltze duzuela txorienen ikusitxako errezeta bat, eta gero etxean injakua, lehen gogunean, bueno, txorienetaz batek bidalizoskun txokolate galleta inzola. Mm. Txokolate eta galleta tarta. Bai. Gure txorienetar Aitorrek. Ah. Berez, bai, ba, ilusina itxen dozku. Berez, bai. Aukitzen mazolako errezeta baten argazkisa, bidali, txoriene, abildua, eite.eusea. Bai. Honek lana emoten dozta, eh? Bale, ni bien bitartean, labeko hain daukat, Markel, gratu nahez ez omen labekoa. Hau Markel? Eito, Patrik, kendo pixat. Hau ez Markel, eh? Eta... Ez que ya, bakitzu, zelakoa de celebritya, ya. Jende xumian izenak eta ez dakix, hone jendiok. Ojo, pizza ona, eh? Eman behar dizkiot beste bitu, zuk horre zuritu bitartean, nik honi gorritua, kolore pixkat gehiago eman nahi dio. Eman goizkiot beste 5 minutu 40 gradu dutara. Nik igual, bi haitxu, ez da, 15 minutu. Bueno, lasai, telebistako magiarekin gero dena politiak usiko zuetan. Bueno, ba, arrautzak, ogita artekutaria ez da esebe geratzen. Hemen txez hartu ditugu arrautzak, nahi otzu edurakutzi zelan geratzen testuriez, hemen txea daukau platerak ja prest. Baina, bueno, hau ez, azkenean da, gorringua holan, bai. Krematxu dau. Bai, falta seguna, ber, sojan da zaporia tartu duen, ero? Hori da. Eta beste hain duguna, moldea, jarri diogu platerba gainean, buelta eman diogu, gero beste plater bat, eta hau da gainek aldea. Uh-huh. Eta hemen dauzkazuek gaur, hiru errezetain ditu, Esta... Uteli, Ez da, utxartu, Ni ogitartekoana geixautan errepikatu bida, Holan, amaiketako egin dugun arrasta batetik beste. Bai, bai, bai. Hau, mosteko esaten nahi dira, baina hau nik uste tolan hartu inberda, labakoitza bere mokautxua, ero, zer, ez? Lehenengo igual aurkastu ingau. Eta gaur hau indu, gure pizza bete bolatxoak, bolatxo pastela. Bai, eta gure arrautzak Korea erara. Nondik hasiko da? Simple, gulena hoa ez da hitz. Hau, hola, hartuko mokaukoa? Venga, hartuko. Bako satitxo bat, ui, hene, barruko bero, Jo, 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 jo. Ba hori, pizza. Baina, bolatxo, hau gran buzitxeko moda. Ez
zen txarto gongo, eh? Zuek bat ez dut egizatzen bezet. Oiaz berriz araguak apurtzera, eske... Abixauta gau, eh? Bai. Manik, horna... Ezer gabe, nahi dut. Bueno, apurtxo bat ez, arrautza probatzeko. Arrozakin eta, hotza jaten da, eh? Txe, hona. Ba, uretzen dut adizi bana, eh? Bai. Egia da, arrautza fregituak ere, nik uste dut adizio pixka sortzen dutela. Bai. Baina hau, berezia da benetan. Oso berezia. Eta hartzen du zaporea, eh? Taue, bai, gauza berezia egin ditugu. Bixarze. Bihar gehiago, eta hobeto. Baina hori bai, zuek arratzalde hona pasa, eta bihar... Hemen.